Kerman sorginduta. Bira, Kerman, hementxe Zuamurdiko lezetan ga. Denbora batean espaldi Ximileriko Maria izenazun neska bat torri zen, eta gura hasi zen baita hemen sorginak baziela eta historio erraten, eta geroztik Zuamurdi sorginen herria bezala zautzen da. Aizu, baina gaur hemen ez dago ez sorginik ez akelarrerik, ez da? Bueno, hoi bakotxe sinismenen araberan da. Zuk sinestuzu sorginetan? Noski, ez. Zoiek sarren kontuak baino ez dira? Kasu, sorginen zarren kontua... Bera, demora batean jendea unitz izan zen akusatua sorgina zela eta historio eta gaizki pasatu duten gero, bazinak izun? Noski baiet. Irakurrita daukat. Aizu, Kerman, baino mainguiteuzu, konturatu za? Horixe baiet. Hanka neurea data? Baino torri zailaik etzinen maingu. Horixe ezet. Hanka berez primeran daukat. Zaude, ja sorgindua zain. Bai horixe, eta bai noski esango dugu. Gauza bera ez ezkoetan ere, ez horixe eta ez noski. Kontuz horren bestez, ez baitira egokiak, horixe baietz edota noski ezetz. Ai, Koro, sorginduta oten nago. Ze sorginduta, minartuzo, bertzeik ez gizona. Bueno, bai, agian bai. Gainera orain, sorringei ez diete usten begizkoak egitea, ez da? Boa, begizkoa, bira. Guazin botikara eta zerbait erosiko du? Ez, medikuak debekatu dit botikak hartzen. Gibela gaizki daukat. Bira, orduan antzazu minoi. Eta guazin sorginen museo ikustera. Sorginen museora inola ere ez. Debekatu egin didate hor sartzen. Aizu, oi, gezur borobila duzu, Bueno, bai, gezurra da, baina ni ez nahi sartuko. Eta zuri ere ez izut sartzea utziko. Aizu, arraro ikusten zaitutzu, Egitaz ezote zain sorgindua. Zerbait egiten utzi eta zerbait egitea debekatu esango dugu. Ez dizut museora sartzen utziko, eta hor sartzea debekatu didate. Kontuz horren bestez, ez dizut museora sartzea utziko, eta hor sartzen debekatu didate, ez baitira egokiak. Kerman, sartu behar du museora. Ja zure begizkoaren kontrako remedioen bat harrapatzen du. Aizu, debekatu egiten dizut nire kontura barra egitea, Zeta irriten badut, ze sorginduko nauzu edo ze? Ez noski, ez zaitut ni bezala errenka ikusi nahi. Alo, zato. Aizu, baino, oino minduzu? Bai noski, ez duzu ikusten arandik errenka nabilela. Bira, hobena duzu. Bertze zerbaitetan pentsatu. Hola, berehala pastuko zaitzu mina, kusiko? Bai, baina minoinek ez dit beste zertan pentsatzen usten. Mira, kusteuzu ze paper pila behar izan zituzten? Gure herritarrak sorgin gastuak ziela erratekota? Zuta, eta kelarre hitza nondik heldu duzu bakiztu? Bai, jakina, euskaltzen egiten ez didate utziko, baina euskara pixka bat badakite, Bueno, inoi purdi arreta hilkiza. Mira, jartzaite hortxe, kentzazu inetakoa eta ja binak entzen zaitzun. Begira, harri bat neukan zapata barruan. Kerman! Gaur ikusi dugu bai horixe, edo ez, noski, esaten dugula. Beraz, horixe baietz eta noski ezetz eta antzekoak baztertu egingo ditugu. Bestalde, zerbait egiten utzi edo zerbait egitea debekatu ikusi ditugu. Adibidez, ez dizut museora sartzen utziko edo debekatu egin didate hor sartzea. Eta zuek, betikoa badakizue, honekin edo arekin, baina egin.